Gaur hemen Olabarri herrian, Araban, Nanklares Iruñaoka inguruan, kosetxatzen ari ziren agrikultore batzuk, nekazari batzuk, atera zaie sutea larran, sute hori haizeak eraginda joan da mendirantz, eta horregatik izan behar izan ditugu medio aereoak eta baita beste parke batzuetako errekursoak ere lekuan sua itzaltzeko. Gaurko helburu printzipalena izan da koordinazioa. Normalean ez da izaten erreza koordinatzea bai lurrean dauden medioak eta airean daudenak. Eta horregatik gaur izan dugun ariketa izan da hori koordinatzea komunikazioak izatea garbiak hegazkinekin eta baita lurrean dauden errekursuekin, hauek dira suhiltzaileak. Bestaldetik, Foronda aeroportuarekin ere izan behar izan dugu komunikazioa aukitzea, ze hegazkinen karga Forondan bertan izan da gaur. Ateratzen dugun konklusioak beti mejoratu behar dugu gauzatxo batzuk, baina nahiko ondo atera zaigu koordinazioa. Oso garbia izan da komunikazioa airekoekin, hegazkinekin eta Forondakoekin ere. Ze normalean hauek kanpoko agentziak izaten direnez, izaten da pixka bat zailagoa komunikazioa, baina esan dezakegu nahiko ondo atera zaigula.